Egun baten gau ezela zestuan orkaldian, zehola bertxillo gaua zehola eta gau bertxillo gaua eta zera, eta hasiera baten ez genuen jodan, baina pare bat egun falta zianean, hasi ginean bilo, ze joko alde dut, ez joko eta ez da. Eta azkenean, desu genuen jotzia, bi egun falta ziala, venga, jo dut, eta orduan hasi ginean ze kantu jo eta hori, eta lau bost kantu ondoko bat ATF bestia red hot eta lako bost bat kantu hartu ginen zen. Eta gure harreman horraz izan ez, eta gero, kontzertu daitak orduan Xuxu kantazun gurekin baita. Eta kontzertuak oso guztu gero ginean, parapilo bat genuen, entzaiatzen oso ondo pasa genuen. Piskat, sortu ziunean hori, hori sortu ziunean, gero narak saskan kantu batzu, gida batzu pentsauta, etorri zen nire etxean nik etxean dakar grabatzeko sistema bat, piskat maketatxo batzuk diteko, eta horra ziginean idea desarrollatzen, eta udara bat izan zen, egon ginean biloko ginean lanian atope, eta horiak kantuan hasiako ideak hortik ezten ziren, ez? Gero lokala etorri ginean, kortxekin elkartu ginean, da hasi ginean iruro jotzen, da esan genuen, hau desastra bat. Eta orduan ja, falta zen figura fuerte eta importante eta taldeko zea bat, eta orduan ja pentsaren nago, eta Hector sartu benuen, ja taldea horre pentsa. Izenak pentsatzen eginean, proposamen batzu egin ditun, baina entzen gertutzen dago, etorrikoa, harrako baten etxian nio, eta telefonoan hasi nintzen behitzen, goratzen ez parranda baten, lagun bat izan diola kantu batzuk grabatzen egina, errazea, eta behar duzu zaitzeko. Eta bere, epunta horzean telefonoan, akorda nintzen, da behitu ingoet, eta horlako baten notatan nagan apuntauta, Olivi. Eta nintzen, akordatzen, hasi non apuntan nuen, eta hasi, interneten sartu nuen kuriosia ez, Olivi, eta gertu zen, zala, garbei garen hamarkadako bideoko arkadea baitako bat, makina bat, eta, llegenda urbana batzuk daude atzetik, esatuatu dago gobernu konspirazio bat itzula, gustatu zaigun, da horrekin gero ginen. Kontzertu izan dira Orion, Sopelana, gero zestuan gaztetxea jo genuen, eta gero Orion nik izan jo, baina azkena kontzertu Orion izan zen. Kontzertuak gehien bat izan dira modu naturali egiten duelako, netzan gure intentzioa kontzertua jontzia, o ja jotzia, baina azkenean, pausatetik bestetik bat eta ditu bestia, aukera bat da hola eta zera, prestau bat duzoz eta unga prestatzen sobre las marchas, nahiko larri edergea kontzertuan eta. Roka esan dut da, ez da rock klasiko zera, baina ez da zer berria. Gero, nik uste Polibuseko netzako interesantean nahi izan zen hau etortu zenean bere ideakin ziala akordeak oso akorde erraruak, akorde invertido oso... Orduan niretzako oso berria izan zen eta sonoridadea dut, eta behar nintzen inundiat ez zituen, baina etorri zen kantu batzuk egin zagin, eta orduan hortikan sortu zen hola bai zehose pixkat desberdin sonatzen da, beste talde batzutatik dialako akorde berezi batzuk, nahaztuta gero pixkat izizateko olain gogorra beste akorde normala bat sortzitugu, baina horrek sortzen nola baiteko berezitasun txiki bat. Hori izango zen igual taldian berezitasun bat. Neotekin grabatu, estamos estudiando izosuna. Bueno, oso prozeso naturala izan da, betiko lagunak gara. Eta orduan ez da esan, nire esperientzi bakarra da, ez? Estudio baten diskoa grabatzeko prozesu batean egotia. Eta niretzako zeko logela neotia bezala izan da. Zientza gehiagita dena dakar. Eta gero aparte neotekin izatian, behar baitare asko irikitzea du. Piskat musikaliadia, sonidua, pedalak probatzeko, arreglo berriak probatzeko asko, askatasun asko ematen. Azkenean diskoen uste nabari izan da, nabari izan da. Gubian, ez da bezkera zerren bila jun, ezkera soinu baten bila jun, ezkera estilo baten bila jun, ezkera irten zaiguna. Gu
Bai, eta gero baita ere garapen bat, bai, letrak aldian. Azkenean lehenengo daude kantu batzuk oso gure gubiliotatik juntzana, eta gero jungea kantu gehiago egiten talde bezala. Bai, horrekin, bai, kortxokin, orduan kantu batzutan ikustea igual dala sinpliagoa diala, gure estilo batekoa diala, eta beste batzuk diala, pixkat, desarrollago, pixkat, raru ere bai, pixkat, gustatzen zakulango baita ere, pixkat, raru aldea pixkat ematea, pixkat esperimentazioa. Iraia zazpi da, Horreak horre nire diskoa eta eukitzia, pixka nahi jende bat erosi nahi badut pixka kantu estatu nahi baitu, kontzertua juteko jakiteko. Uste, argazpen moduan, oso nintzat, lekua beste lekoetan zintzen. Herriko festetan, berez, gerari sortu da, eta aprobetxatzeko. Bagoitza da bizitza eta gauzak. Eta ikusiko dut. Ez da nahi dugula, gustatu dut zaigun jarraipen bat ematia, baina ez da ikusiko. Gero taldean sorreran nik uste izan zela bakoitzak dazkan lanekin ez fortzatzea, ez izatea honeako inberdu lan hau, ez dakize, Oain arte izan da, kontzertua, ez dakize, nik zuzekina, ni ikastena, ezin da joa. Eta orduan, nik uste momentuz bentsat, importantia dela horako gauza bat izatea. Gustoko egiten gauza bat, eta ez inongo, ez dakize, momentuz bentsat inongo manager batekin hor kontzertua bila eta bako egiten. Lasai. Bizioan menekartze gara lau lagu, ondo paratzen dut, eta nahi dugu.